tokatu alzaizu alarma egoera zaintzalanak egitea? Zaindu ditut semeak. Askotan atera zara etzeko balkoira? Egunero atera naiz, txalo egitera, eta txaloekin batera, aldarrikatzera, profesional horiek dituzten beharrak. Ezagutzen alduzu balkorik gabeko etxe batean bizi den inor? Bai, nire gurasoak balkoirik ez duten etxe batean bizi dira. Itzialdian, nork egiten zituen erosketak zuretzean? Nire gizonak egiten zituen erosketak, bera medikua da eta egunero joan da ambulategira, guretzako horrek kezka berezia sortu du, eta etxetik ateratzen zena bera zenez, berak egiten zituen. Autonomorik baduzu inguruan, nola bizi izan dute itzialdia? Anaia daukat autonomoa eta kezkaz bizi izan du itzialdia, baina hasi da berriz ere lanean. Lurraldetasuna. Arabakoa, Bizkaikoa eta Gipuzkoakoa ez den Euskal Herriko leku gutxun bat. Arribea talu. Noiz zeharkatu duzu Kantabriako mugazken aldiz lanekoa ez den bidaia batean? Urteak dira. Eta Nafarroakoa? Nafarroara sarri joaten naiz, konfinamendua baino lehenago azkena, Arribea talura. Eta Ipar Euskal Herrikoa? Ipar Euskal Herria ere sarri joaten naiz. Konfinamentua baino lehen, konfinamentuak gauza asko aldatu ditu gure joan etorrietan, Euskal Herriko mugak itxita egon dira eta geriagoan geratu dira gure mugak, baina ni oso sarri joaten naiz Ipar Euskal Herri gara. EITB. ETB bateko zer saio dituzu gustukoen? Berben lapikoa. ETB bateko albistegia ala ETB bikoa? ETB batekoa. ETB baten eta Euskadi Irratian, azpidatzi edo itzuli gabe jarri beharko lituzkete erdarazko adierazpenak? Ez. Euskaldunek euskaraz egin beharko lukete ETB bin eta Radio Euskadin? Bai. Euskara. Euskaraldian parte hartuko duzu? Bai. Zer rolekin hartuko duzu parte Euskaraldian? Aho bizi. Belarri prestere bai, baina hau bizi. Ni euskaraz bizi naiz, euskaraz hitz egiten dut. Aurreko euskaraldiak balio izan altzizun hizkuntza ohituren bat aldatzeko, zein? Ni euskaraz bizi naiz, euskaraz bizi izan naiz, euskaraz lan egin izan dut, nire bizitza profesional guztian. Orduan, ez, baina egia da, agian arreta gehiagoz landu nuela edo hitz egin nuela belarri prest diren horiekin, deskubritu nuela pertsona batzuk ari zirela euskaraz ikasteko alegin horretan, eta saiatu nintzela esaten, zer ederra izango den euskara bere ganatzen duteneko egun hori. Kirola. Espainiako kopako finala, nork irabaziko du? Realak. Aukeran, Espainiako ere zerkiaren ordez, zer jarriko zenukezuk entzun gai? Ikusten diodan alternatiba da herri hau, estatu bat izatea eta geure kopak ospatzea eta egitea. Kultura. Irakurritako azken liburua. Minan. Entzundako azken diskoa. Atzo entzunun Izaroren Errefuxiatuena. Ikusitako azken antzeslana? Aspaldi ez naiz antzerkira joan egia esan.